Hogeita mendean, bolboraz beteta iritsi zen. 3 gerra karlistek astindu zuten lurra, bideak urratuz, etxeak bananduz. Anaiak anaien kontra. Hitz handiek eta aurrez aurre jarritako ideiek eraman zituzten bizitza txikiak. Oñatin borrokatu egin zen, batzuetan eskutatu behar izan ginen, baina eutsi egin ginen. Emakumeek bandera josi zituzten kandelen argitan. Aurrak kanariak entzuten zituzten mendian borrumbaka. Gizonak joan etorrian zebiltzan beldurra gainean, eta ziurgabetasuna begietan. Oinazean, harrietan geratu zen grabatuta, hormetan, oroimenean. Baina herri baten duintasuna ere geratu zen, ekaitzaren gordinenean ere tinko irauten jakin zuen duintasuna. Oh